Askatasun taupadak kateak apurturik. Hoy vamos a hacer un acto de reconocimiento a Unai, que Unai Salanueva, que era un mozo del barrio insumiso, que por culpa de la insumisión pues perdió la vida. Entonces, después de muchos años hemos conseguido que lo que el Movimiento Popular puso el nombre a esta plaza de Unai Salanueva, de que sea de una manera ya oficial reconocido por el Ayuntamiento. Argi utzi zenuen, ezin da lotu txoririk. Ba, auzoari, zuei guztioi eskerrak eman azkenean, bai Unairekin eta bai, bai intsumisioaren asunto guztionekin nolako maitasun keinu hau izateagatik. Gurekin geratzen da nolakoa izan zen, da borroka askotan ibilia zen, da batez ere ba, antimilitarismoarekin eta euskararekin eta zera asko borrokatu zuen. Nola ez falta motatzen dugu, baina ba, hori, hala da bizitza eta eta zera, izugarrizko posa ematen digu, ba, pentsatzeak, ba, zera, plazatxu bat daukola bere auzoan. Zure borroka gabe, ezen egongo biderik, azten ezaionari, inoiz ez dagoik.